Pasaden larun batean ospatu da, irristaketa denboraldiari amaiera emanez, batetik Euskal Masterligako jardunaldia eta bestetik taldekako laugarren Indor Gasteiz Iria saria. Txapelketa hauek Gasteizko San Andres kiroldegian jokatu dira. Tolosako irristaka taldea bertan izan da eta hainbat kategoritan parte hartu du. Taldekako laugarren Indor Gasteiz Iria sarian, bi talde ezberdinekin parte hartu du. Batean denak mutilak izan dira. Aranburu, Azurmendi, Imaz eta Perea. Eta bestea mixtoa izan da, Artola, Atxega, Nazabal eta Bieitesek osatua. Honela geratu da talde tolosarra kategoria ezberdinetako sailkapenetan. Master 40 gizonezkoen sailkapen orokorrean Unai Pere izan da bigarren sailkatua, Jose Nazabal laugarrena eta Beñat Azurmendi bosgarrena. Emakumezkoen sailean aldiz, Mirari Artola hirugarren postuan gelditu da. Master 30 gizonezkoetan Igor Aranburu laugarren sailkatua izan da, eta baita Xela Bieites ere emakumezkoen sailean. Taldekako sailkapen orokorrean, hirugarren postuan gelditu da Tolosako irristaka. Taldetik adierazi dutenez, ohore izan da beraientzat, estatu mailan dagoen talderik eta patinatzaile onentsuenekin pista partekatu eta beraiekin parte hartu ahal izatea. Munduko txapelduna gelditu berri den Patxi Peula gasteiztarraren aurka ere lehiatu baitute. Orokorrean oso balorazio baikorra egin du taldeak.